Jaionen hitz egingo digu, irakurketa garunean ea hizkuntza guztietan berdin irakurtzen dugun edo ez erantzun dugu. Hola, Charlon. Gracias a todos les Marina que tengo Santiago. También de cosas. Vale, bueno, para eso tenemos que gracias a todos que la Marina que la tierra que tengo charla, contas con lo que digo, eta ni, bueno, ikuspuntu pixkat neurologiko gai edo emango diot, baina ikusko zer konferentziko ditu. Bueno, orduan, irakurtzeko zer behar. Lehenengo behar ditugu hitzek, ezta? Zer bat irakurri behar dut. Gero baita ere behar ditugu beri, baina gaur ikusten bezala, galdunik baita ere implikazio oso garrantzitsua du. Orduan, nahi duzue lehenengo esan, bi prozesu bezala distinguituko ditugula, gauza bat dela ikustea eta beste gauza bat delako ulertzea. Orduan, lehenengo ikusteko bai behar ditugu begi bitartez ikusten den, gero nerbio optikotik, guten da korteka bisualdea, dala espalietaren negatzen, eta hor da, esango dugu, irudi bat edo formatzen dela eta irudi bat ikusi egiten dela. Baina horrek ez du esan nahi, irudi hori ulertu dugu. Orduan, irudi hori ulertu ahal izateko, ikusteko hitzek direla eta esan nahi bat daukela, zerebrok gure garunek beste prozesu bat eman behar. Eta kasu honetan, hau baita dela burmin bat, ikusten da hemen ezkerreko aldetik, eta hau ditzeke aurreko aldea, eta hau ditzeke atzeko aldea. Eta esan dut, atzeko alde honetan dela korteza bisuala edo, hemen irudi bat forma dela, hor zerbait ikusi dela. Baina gero, bi pentsa edo bi ruta dituko duten ruta dortsal eta ventral honi esker, hitz hori, esango dut, ulertzea iritsiko geha. Orduan, guain, hau ikusi dugu, gero gehitzen duetako nahiz irudi honetan, baina ez gehiatik produktu behar nuen. Orduan, nik ikus nahi dena da, ia berdin irakurtzen dugu hizkuntza guztietan. Baina, klaro, hizkuntza guztik ze esan nahi du horrek, ez? Orduan, hizkuntza ikusi hartzateko nik hizkuntzan ezaugarrik edo kontutan hartu behar dira. Ia hizkuntza bat, ama hizkuntza da guretzako edo ez. Edo zen maila, zer gaitasun daukeun hizkuntza hortan espresatzeko, idazteko, hitzeteko, ulertzeko. Baita ere, zenbait hori erabiltzen dugu, egunero, laneako bakarrik, familiekin bakarrik, eta gaur gehien bat zentroko naizena da, Marik espliko duen bezala, ia hizkuntza bat gardena edo opakoa, transparente edo opakoa. Orduan, euskera adibidez, edo gaztelera ere baita, bere espliko duen bezala, hizkuntza gardena da. Hau da, letra guztik daukie korrespondiente fonetiko bat. Nik A bat ikusten dianen, beti A sonido horreko. Aldiz, inglesez adibidez, inglesa hizkuntza opakoa da. Eta, bat pasatzen da, atea ezkela letra pare berdinekin, baina sonidoa ez berdina da. Here, her, or meet, berdin iratzen die, baina oso ez berdin sonatzen da. Eta beste aldea, sonido berdin jaukita, era ez berdin eta iratzen ekea. Adibidez, mi, fit edo beri. Berdin, e hori berdin, o i hori berdin sonatzen du, baina ez berdin iratzen. Orduan, gotaldeak nengo irudia. Esan dut, irudi bat formatzen hemen, baina baina iduna da, hitz hori irakurri den hori ulertu, ezta? Orduan, gure zerebro, bi ruta ezberdin erabiltzen ditu hori lortzeko. Eta beti, esango dut, bik erabiltzen dira, ez da bat erabiltzen dela edo beste erabiltzen dela. Orduan, daukeu apoio bat dela fonologikoa, eta horrek esan nahi du, soinuk edo ahoskerak edo ulertzen ditu da. Eta beste ruta daukula, ruta bentzala,
gehiago esan nahi egitzen, esan nahiak beha erabiltzen dola hitz hori ulertzeko. Guk ze esperimentu egin du? Hartu genitun, gaztelera 10 hizkuntzata zeuzken partaide, baina bi talde batzuk behaien bigarren hizkuntza dutela euskera zeukean, dela hizkuntza garden bat, eta beste zeuketen ingelera bigarren hizkuntza dutela, dela opakoa. Orduan, bintzako zan hizkuntza, ezan 10 hizkuntza, gu aztertzen nahi ginen, guk aztertu behun hizkuntza, eta ona daukena bat dela gardena eta beste dela opakoa. Orduan, ikusi nahi genuna zan, ia bi ruta hauek, ruta dentrala eta dela lexis semantikoa betizikoan, eta ruta dosalaz dela goikoa fonetika gehiago erabiltzen duna, ia berdin parte hartzen zuten letrak edo hitzek irakurtzeko eta ulertzeko gainean. Orduan, zer ikusi genuen? Hizkuntza gardenak ziena, adibidez euskera, erabiltzen zutela gehiago ruta fonologikoa. Eta bestalde hizkuntza opako erabiltzen dutela gehiago ruta dentrala. Eta, hau ikusi dugu, badakigu beti implikauta garela, baina batzutan ruta dotxala gehiago erabiltzen dute, eta beste batzuk ruta dentrala gehiago erabiltzen dute. Baina da, ateratzen dugu eta orain zer honek zertako balio dugu, ezta? Askotan, hori bintzen pasatzen zaik, zientzian ateratzen dira emaitza batzuk, eta gero emaitzaiek beti saiatu gehala zerbait jendeala gero izatea, ezta? Eta, honek, momentu enten da, lotzen dana Marik lehen esplikau denekin. Eta da, nola irakatsi, edo ze estrategia erabili hizkuntza bat idazten edo irakurtzen ikasteko garaia. Orduan, hemen, eta nik aurreten oroitzapenak, behintzet da, nik kasi nuen behintzet ikasten zara, izki, letraz, uten ginela, hitz bat osoa osatzen da, A, eta ama irazteko behar dugu, A, gero M, gero A, eta A gogoratu A da, ama edo baita bera arraina, edo baita bera aitak, berdin sanatzen zuen adibidez, berdinen jarri da. Baina, eta hau, izan daike, egokie, hizkuntzak jason da, hizkuntza gardenak idazten irakasteko garaia. Aldiz, hizkuntza opakotan, honek ez ditu balio, jati, klaro, nik esan behar balen baet, mit, M-E-A-T, eta gero esatio, fit, berdin pronuntziatzen gara, baina ez berdin idazten bat gara, baina hor, ez da adostasunik edo, eta hor dut, ematen denez edo, hizkuntza opako bat idazten edo irakasteko garaien, egoki badala hitz oso bat hartu eta hitz oso hori nola idazten den irakastea, eta ez izki, letraz letra irakastea.